udalbatza horretan izan zen Mikel Bildosola, EH Bilduko bozeramalea Getxoko udalean dugu, telefonaren bestaldean. Egunon? Egunon, bai. Amaia Agirre alkatearen dimisioa eskatu du udalbatzaren gehiengoak. Jakin nahi dugu zer espero duzu honen ostean, alkateak esan baitu ez duela dimisio aurkezuko? Bueno, guk ikusita EAJak azkenengo 40 urtetan izan duen jarrera gure Getxoko udalbatzan, esperantza gutxi geneukan Amaiak hori egingo zuenik. Azkenean, atzo ikusi ahal izan zen bezala ez dira kapazak erabaki garrantzitsuak hartzeko, eta erabaki garrantzitsu hau uste dut ez zuela hartuko. Horregatik guk eraman genuen beste proposamen bat, zeinetan beste era batera bortzatzen zitzaion dimisioa aurkeztera. Esan zenuen ere, alkatearen kontuaino Euskal Alderdi Jeltzaleak izan duen kudeaketan ardazten dela arazoa. 3 jauregiaren baitako azken ikerketen arabera ere, udal gobernu osoak akaso izan dezake ardura. Zakit, aurre ikusten duzue tramak alako tamaina izan dezakenik? Ia esango bai horrekin nahiko kezkatuta gaude. Azkenean deno dakigu hori politikariak badaukagula gure ardura, eta politikariak bozkatzen duguna ondo ezagutu behar dugu. Azken finean gure ardura da dena ezagutzea, eta gure ardura da erabakiak zeintzuz eta nolabaiteko seriotasunez hartzea. Eta kasu honetan, egia da bai nola bozkatu zutela gobernu batzar horretan, bozkatu zutena ilegala zela, eta hori naiz eta beraiek esan horrela ezenik, hori frogatuta dago, eta hori kezka sortu dugu, eta horrek agerian uzten du zein den bai AJak eta bai PS daukaten gobernatzeko eredua. Ez dituztela gauzak seriotasunez hartzen. Azken orduko bat aipatzea gustatuko litzaidake, Mikel, ze goiz honetan Aitor Estebanek Euskadi Irratian esan du ez dagoela arrazoirik Getxoko alkatearen dimisio eskatzeko, ez dagoelako ikerketapean, esan du baita ere eskura duten informazioen arabera alkateak ez zuela inoiz eraikina botatzeko baimenik eman, eta promoteari leporatu dio ekintza hori. Esan du ere udalean dena egin dela legearen barruan. Zer iruditzen zaizkizu hitz hauek, Mikel? Aurrekoan elkarrizketa bat egin zidaten Aitor Estebanen hori adierazpenen harira, eta nik uste dut esango nuke ez dakidala nork esaten dion esan behar duena, edo zehozer irakurri duan, edo benetan badakien hemen zer gertatu den. Denok dakigu, eta guk atzo argi eta garbi izan genuen, Amaia bera dela udal honen edo udal gobernu honen arduraduna, udal gobernu honen liderra bera da. Eta azken finean, hemen simil bat egingo bagenu, futbol taldeetan gertatzen den bezala, arazoak daudenean entrenatzailea kanporatu egiten da. Hau da, ez duzu talde osoa kanporatzen. Berak dena jakin bazekien, eta hemen argi geratu da ere bai, ez dutela ez ere egin. Hori Aitor Estebanek esan du, beraien eskuetan zegoen guztia egin dutela. Nik ez dut ikusi urte terdi honetan, izan ere guk gobernuaren blokeo argia pairatu dugu. Ni kausa administratiboan pertsonatutan nengoen, guztiz legala dena, eta horrek esan nahi zuen espediente administratiboari edozein dokumentu gaineratzen zitzaionean informatua izan behar dintzela. Eman dituen hilabeteak eta hilabeteak informazio batzordeetan hori salatzen, ez idatela ezer pasatzen, eta azkenean idazkari nagusiari jo nuen, idazki batez, esan ez nintzela informatu, ez idatela informatzen, eta bukaeran arek niri arrazoia eman zidan, eta guztia atzera bota zen horrezegatik prozesua horrea zijoalako, eta EH Bilduko bozeramaileak ez zuelako informazioa jasotzen. Beraz, iruditzen zait pizkat, ez dakit, ez jakintasunetik botatzen dituztela horrelako adierazpenak, ondo legoke gauzak hobeto irakurtzea eta ondo legoke ondo informatzea. Azken finean, agerian geratu da blokeoa jasan dugula.
Horre, gestora baten sorrera proposatu zenuten, baina honek ez zuen babesik jaso. Ez errela eta uste duzu aukera hau izan daitekela hoberena krisitik irten alizateko? Bai, bueno, mendik eta legintzaldi bukaerara ez da denbora asko geratzen. Eta beste alderdi proposatzen zutena, zilegia zena, egora honetan, bakarri zen alkatearen dimisioa. Horrek ekarriko luke, alkateak onartuko balu, elkarriko luke beste EAJ-ko kide bat alkate bezala jartzea. Eta erroan hemen dagoen arazoa ez da alkatea bera. Alkatea bera badauka bere ardura, baina erroan hemen dago EAJ daukan gobernatzeko ereduan, eta gaur egun, prozesu honetan gertatu dena EAJ-aren errua da, eta gaur egun herrian daukagun egoera eta malgarrira eraman gaituena EAJ-aren gobernantza eredua da. Beraz, guk proposatzen genuena zan, era batean nolabaiteko ardura hartzea plenoko alderdi guztiok, ardura hartzea eta gobernu batzordean sartzea, behintzat hemendik eta legintzaldi bukaera arte, ea transparentzia handiagoz lan egiteko, eta iketxoko herriak behar duenari erantzuteko. Azken finean, hemen gauzak ez dira ondo egin, hemen ez da transferentziarik egon, eta zegoen aukera bakarra, benetan egora honi aurre egiteko hori zen. Guk aztertu genituen aukera guztiak eta horretara eramaten gintuen. Horre, zehazki bada beste aukera bat baita ere, ze gauza bada mozio bat aurkeztea dimisio eskatuz, eta hor agirian gelditu da gehiengo bat badela. Konplexuago izan daitekena da, zentsura mozio bat sortzea, eta horren baitan alkate alternatibo bat bilatzea. Horretarako aukerarik badago, Mikel? Ia esan ez. Berez ikusita zeinekin egin barko genuken zentsura mozio eskaera hori, izan ere hemen alderdi oposizioan goden alderdi nagusienak, edo indartzuna gara EH Bildu eta PP, eta PPren jokabidearekin gu ez gatoz bat, ez dugu ikusten, eta uste dugu getzok ez duela merezi, edo ez duela merezi PPek gobernatuko duen gobernu bat. Azken finean alderdi popularra dakigu estatu espainolean Voxekin juntatzen da beti, batu egiten da, eta beraien politika eskuindarrak ez doaz bat gurearekin. Beraz, horregatik ikusten genuen aukera bakarra, denon arteko fiskaltza moduko hau zen, udal gestora hori zen. Xetasun guzti hauekin geldituko era, Mikel Bildosola, Getxoko EH Bilduko bozera malea, mila esker gurean izategatik. Bale, zuei.